Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu zer den gorakortasuna, zer den berakortasuna, maximo eta minimo erlatiboak. Gorakortasuna da funtzio bat igotzen denean. Kasu honetan, ikusten dugu nola izardatzean igotzen da funtzio hau -7tik -4. Orduan jarriko dugu hemen -7tik -4. Ikusten dugu ere igotzen dela 0tik 3. Beti hartu behar dugu izardatza, beti bezala. 0tik 3. Nun igotzen da ere bai funtzio hau? Ikusten badugu hemen 5tik 6. 5tik 6. Jarriko dugu hemen 5tik 6. Eta bukatzeko nun igotzen da ere bai? 8tik 10. Jarriko dugu hemen 8tik 10. Eta gero jarriko dugu U letra. Bai, gogoratu U zela tarte desberdinak biltzeko. Bai? Berakortasuna, hau da, nun jeitsi egiten da funtzioa? Ikusten badazute jeitsi egiten da -4tik 0. Orduan sartuko dugu hemen -4tik 0. Nun jeitsi egiten da ere bai? Ikusten badugu jeitsi egiten da 6tik 8. Jarriko dugu hemen 6tik 8. Eta bilduko dugu U letrarekin bitarte direlako. Bai? Ikusten badezute hemen, dago tarte bat, 3tik 5 funtzioa ez doa, ez gora, ez bera, horizontala da. Hau da, hau konstantea da. Beraz, ez da ez gorakorra, ez berakorra. Orduan, hemen ez dugu sartu behar. Eta gogoratu jarraitasunean bezala, hemen ere bai, bakarrik daudela parentesiak. Bai? Kortxeterik ez dago. Maximo erlatiboak. Maximo erlatiboak dira funtzioa igotzen denetik gero jeisten denerako puntu hori. Hemen, ikusten badugu puntu hau da mendi baten tontorrean pentsatu behar dezute, hemen daukagula maximo erlatibo bat, eta jarriko diogu M maiuskula, bai? Zein dira puntu horren koordenatuak? -4, 2. Orduan, daukagu maximo erlatibo bat, M handia, -4, 2. Nun daukagu beste maximo erlatibo bat? Hemen daukagu beste tontortxo bat. Ikusten badezut hemen, daukagu beste maximo erlatibo bat. M2 deituko diogu. Eta bere koordenatuak dira 6, 6. Orduan, sartuko dugu hemen, maximo erlatibo bigarrena, 6, 6. Puntu hau ez da maximo bat. Zergatik? Gero funtzioa ez doa, ez gora, ez bera, hor moztu egiten da. Beraz, hau ez da maximo bat. Kasu bera, hemen, hau gora egiten du, baina gero, ez dakigu, hor moztu egiten da, ez da gora eta bera. Orduan, hau ez da maximo bat. Bai? Minimo erlatiboak. Minimo erlatiboak
pentsatu behar dezute, kobazulo batean, beko puntutxo hauek. Kobazulo batean balin bazaudete, estalagmitetan, pues hori, puntutxo hori. Hau da, funtzioa, berakorra izatetik, gorakorra izatera pasatzen denean. Orduan, puntu hau, minimo erlatiboa denez, jarriko diogu M txikia. Eta kasure, jarriko diogu M azpi bat. Zein da bere koordenatua? Pues bere koordenatua da 0, minus 3. Orduan, jarriko dugu hemen, 0, minus 3. Eta funtzionek ez dauka beste minimo erlatiborik. Hau ez da minimo erlatiboa. Zergatik? Berakorra izatetik, gero, hor moztu egiten da, ez dakigu gora jongo den, orduan hor moztu egiten da, orduan ez da minimo erlatibo bat. Kasu honetan gauza bera. Hemen moztu egiten da, eta gero gora, baina hemen ez dakigu ze gertatzen dan. Bai? Orduan, ikusi dugu gorakortasuna, berakortasuna, maximo eta minimo erlatiboak. Eta gogoratu, hemen beti parentesiak daudela. Ez daude kortxeterik.